Bai. Egunon guztioi eta lehenengo eta behin eskerrik asko, eta ongi etorriak, Donostiko udalera etortzagatik, gaur gurekin ditugu eta nahi ditut aurkeztu. Alai Kruze, bagera elkarteko ordezkaria, berak dihardu auzoetako euskara batzordeen koordinazioan ezinbesteko lanean. Gurekin ditugu ere bai Xaneta Arozena eta Aitor Amezagare bai, Akelarre taldeko bikide historiko. Eta Carlos Iglesias eta Xabi Zabala, Akelarre marearen kontra dokumentalaren zuzendariari. Aurten ere, gure hiria euskararen hiria izaten nahi dugu eta atsegin handiz aurkeztu nahi dugu, horretarako Donostiak euskararen nazioarteko gunerako prestatu duen egitaragua. Lehenengo eta behin, azpimarratu nahiko nuke elkarlanaren balioa. Auzoetatik sortzen den indarra ezinbestekoa baita. Aurtengo egitaragoaren atzean dagoen irudi nagusia elkarlana da. Guztira 53 eragilek, 14 auzotako euskara batzordek eta Donostiako udalak berak parte hartu dute 100 ekintza baino gehiago antolatzeko. Auzoetako batzordek egiten duten lana eskertu eta goraipatzekoa da. Urte osoan euskararen alde aritzen dira eta euskararen eguna iristen denean auzo bakoitzak bere erara ospatzen du. Herritarren eskutik eta herritarrentzat. Donostiako euskararen komunitatea konektatzen duen sare aktiboa da. Bigarrenik, helburu nagusia da euskara erdiguneak hartzea. Programa zabala eta irisgarria eskaintzea. Egitaragua oso zabala eta anitza izango da. Kultura ekitaldiak, euskara sustatzeko ekimenak, haurrentzako eta familientzako jarduerak, azken finean adin guztietarako proposamenak. Helburu argia dauka. Euskarak gure kaleetan eta gure auzoetan presentzia handiagoa izatea, erabilera arrastuko duten espazio eta aukera berriak sortuz. Euskararen eguna ez da egun bakarreko ospakizuna. Aste osoko bizipena bihurtu nahi dugu Donostiako herritar guztientzat. Hirugarrenik, ekitaldi nagusi bezala, aurten, ekitaldi berezia izango dugu abenduaren 3an, Euskararen egunean bertan. Akelarre marearen kontra dokumentala proiektatuko da Antzoki Zaharrean doan. Eta zergatik Akelarre? Akelarre taldea urte luzez ibili da Euskal Herriko auzo, herri eta hiri guztietan zehar, euskara zabestuz eta euskara plazara ateraz. Euskararen aldeko lanean kulturak izan duen indarraren adibide garbia da. Donostiara dokumentalak hartzeko aukera izan genuenean, ez genuen bi aldiz pentsatu. Dokumentalak taldeak euskal musikaren historian izan duen garrantzia erakusten du eta batez ere euskararen sustapenean eta erabileran izan duen eragin zuzena. Horregatik uste dugu euskararen egunean merezi dutela beraien konpromisoa eta egindako lana eskertu eta aitortzea. Gainera, emanaldiaren ondoren mahai inguruare izango da eta hemen ditugu bertan parte hartuko duten protagonistak. Amaitzeko, herritar guztiei luzatu nahi diet gonbidapena. Parte hartzera, auzora jaistera, euskaraz egitera, familian gozatzera, kulturaz musikaz eta euskaraz bizitzera. Euskararen eguna aukera bat da gure hizkuntzari ikusgarritasuna emateko, baina batez ere aukera bat da Donostian ere euskal komunitatea indartzeko. Eta Donostian komunitate hori bizi dagoela erakusteko. Eskerrik asko eta hitza orain Alairi emango diot. Egunon eta mila esker etortzagatik. Ni Alai Kruze naiz, bagera Donostiako Euskaltzaleen elkartetik nator, izan ere Donostiako euskara zerbitzuarekin hitzartuta, ni neu arduratzen naiz Donostiako auzo eta herrietako euskara batzordeak dinamizatu eta koordinatzeaz. Bi gauza besterik ez ditut aipatzeko euskararen egunaren atarian gauden honetan. Lehenik eta behin, zorionak eta besarkada estu bat luzatu nahi diet, gaur gu hemen egitaragua paro aurkezten egoteko lanean aritu diren norbanako elkarte eta eragile euskaltzale guztiei. Azken hilabetetan burutu duten lan neka ezinari esker, egin baitute euskararen egun hau posible. Ez dezagunaztu ere, lehen aipatutako 12 euskara batzordek osatzen dutela gaur egun Donostia, eta euskararen egunaz gain urte osoan zeharreko egitaragua ere burutzen dutela. Bestetik, euskararen eguna jaiegun bat izatetik haratago ere, aldarrikapen egun bat dela aipatu nahiko nuke. Izan ere, datuek eta ikerketek euskararen normalizazio eta biziberditzea inpas edo bidegurutze batean dagoela adierazten dute.
Eta honen aurrean Euskaldunoi kaleak eta plazak bete eta prozesu honetan aurrera pausoak ematean jarraitzeko nahia aldarrikatuko dugu hurrengo asteetan. Beraz, mila esker eta plazetan ikusiko dugu elkar. Bueno, lehenik eta behin, gure burua aurkeztea, gu bideografik ekoiztetxea gara, Akelarre marearen kontra dokumentalaren egileak, eta, abentura honetan sartu ginen, eta lehenik eta behin, baita ere, matea eskerrak, Donostiako udaletxeari laguntza eman digulako baita ere dokumentala egiteko, beste udaletxe askoren laguntza ere izan dugu. Eta, aukera paregabea da guretzako, eta hori bat, etortea Donostira, pelikula orkestera, ez? Akelarre taldearen historia, oparoa eta hori orkestera. Pelikulan erakusten duguna, da, euren ibilbide guztiaren inguruko hausnarketa edo irakurketa bat, guk egin duguna, kanpo begira bat da, Akelarreri buruz, eta, uste dugu, Kermanek esan duen moduan, merezi zutela ikustaraztea euskararen alde egin zuten lan hori, eta gero baita ere hori plazetan eta izan zuten eragin hori, ez? Eta ez dakit zer gehiago esan. Osea, hemen daukaguz Akelarreko kideak eta agian, euro kontatu aldute ze esperientzia izan den, euren burua pantalla baten ikustea, ez? Osea, eurek ohituta zuen agertokian agertzea, indarrarekin, jende guztia dantzan jartzen, eta ez dakit ze esperientzia kamararen aurrean, ez? Eskerrik asko, Xabi. A ber, aitorta ni xanet. Eskerrak ematia tokatzen zaigu. Bai Donostiko udalai, bai Kermanei, eta baita bideografikei, Xabi eta Txarri Doztemen, eskerrik asko. Gui plaza bat ematetik, ez? Azken ningu plazak utzi genitu, minio beste plaza bat eman digute. Egia da, arrarua dela, norbe burua pantailan ikustia, normal ningu ikusiak izaten zen normalena. Kermanek esan duena borobilduz, ne ustez, euskeran egunak egunero izan behar luke. Eta ja, ospatzia juzten jogun edo aldarrikapen egun horren beharrik ez dugun, hemendikan ez askora, hori izango litzake ideala, eta berriro San Francisco Javier izan daiela, eta listo. Orduan, ohore bat da gutzako Donostian egotia, dokumentalai ematia alako tokia eta alako egun garrantzitsuan, asko jo dugu Donostian, nik uste dut Akelarreko gizaldi desberdinak Loiola auzuan eta bai Mollean, bai Paseo Berrian, emanaldi asko intugu Donostian, eta egia da ongi hartu izan gaituztela, eta euskeraz. Eta jende asko, probintzian esaten duen bezala, eske Donostian ez da itxen, euskeraz da, bai, itxen da. Eta gaina Donostiar euskaltzale asko do, eta ikusgarritasun hori ematia beti da ona, beti da ona. Ojala ez balitzak eber. Baina, momentuan ala da, eta eskerrik asko orduan, Kerman, udalai eta bideografika ere, bai, dudik gabe. Eskerrik asko. Boro biltzea, pixka, patinak. Ikusiko dugu... Vale, orduan kendorea. Haunik askotan parte asko zer gaixoa da. Euskal musikan plaza giroko taldek sekulako indarra eta eragina izan dute. Lehenak izan egin lan ikusten dut, oso osorik errepertorio euskaraz egiten. Akelarrek bazeukan beste eskaintza da, guretzat oso importante izan zen momentu horretan. Nik uste Euskal Herriko musikari punteronak eduki dituna, ez? Intensidadekin jotzen duten, nola ematen dien publikora. Guretzako erreferente nagusi edo izen nagusitako bat Akelarre zen.
Akelarren eskutikan musika eta musikarekin dantzatu. Gurekin Akelarre taldean. Akelarre! Akelarre! Akelarrek gaur egin duen aportazioa da hori, festa giroan euskaldun giro hori sartu edo sartarazi. Erronka latza zen, egotea 5-6 ordu jotzen den euskara zen. Marea kontra.